Ez zibilik kausaren menpe dagoen mundu jasailearen gibeletik, gertakariak baztertzen dituen utzean ez galdenborarik, bakunean, espiritua bakean baldin badago, binakako ikusmolde horiek berez desagertzen dira. Ezin loak areta gau esan hitz bidaiatzeko suerte handian eukala aitor dezaket jadanik. Euskal Herri osoa, gazna bidea zeharkatua zen, garaiaietan biderik hoberena zen etxeratzeko. Botere publikoek euskalduntasunaren sigilua zekarren urrakoa erabilgarri eta egoki izateko gizan bereziki zaintzen zutelako. Gaznaren bidea zeritzona gure kulturaren ardatza zen dudarik gabe. Zeruan, Txina aldera behatuz, ikus zitezkeen konstelazioan zapartek hasi argitasunetarik soa lurretzarean. Erdara, soilaren izki usuriaz idatzi eta larrazken kolorea zeukaten, zein alegun ikarri haiek agertzen zitzaizkidan. Eta nik bidea baliatzen nuen bere edadurarik handienan biztan dena, zaratik atarratzeraino, oskazen gaindi pasatuz. Bilkura ardurenean gogorra baldin baziren, haren eketxoagoak naskin Euskal Herriko zendak, biurgunez biurgune, basurdeak, askonarrak, orkatzak, ontzak eta kahakak, zaldiak eta ardi zaldoak ustekabean gurutzatzeko arriskua zegoelako. Bakarretan kaputxaz gorde irakargi kolatzaileak, lema hormatu marrazkilariak edo polizia armatu kontrolak harrapatzen nituen eta ziuntan urrutzen nintzen. Bapatean, behialako batzarraren zailtasunak ahazten ziren. Gaznaren bideak eskain zitzakeen gertakeriei adigeratzeko. Kontuzi, eta oraino, zantxaba nuela txez nezakeen, autoaren ezinaz eta kabalen errekontuekin batera. Ez hitzaidala sasietan trebezar malatz moldetzeko extraterrestra lardera diatxuz. Anpatu aireko bietan supersonikorik jaukitzen. Pentsa ezazu irakurleene orduko izua, extraterrestrek ere estiak maite dituen.